gane. ¿Bota? Hay que jugar mucho. Yo solo juego en gimnasia. Mira. Venga, son bien. ¿O no? Dale. Venga, Odei, bota. Odei, Mendy. Mira, pensate usted ya. No, por medio. Ona. Usted a la vez. ¿Qué? Bien. Usted. Sabio una, vale. Vale, baina gortzen ikatu. Esta posibilidad ya. Yo juego en gimnasia. Mira. Son gane. Dulce. Ona. Joku tradizional bat da, eta Irurzunen hor 40. hamarkadan eta 50. hamarkadan hor Irurzen izan zen botxategi nahiko famatua, eta jende asko joaten zen jolastea, hor ardo botil bat jokuan jartzen duten, eta herriko batez ere gizonak eta joaten ziren. Hor, olako jokuak hor Iruña herrian ere nahiko famatuak ziren, Iruñeko auzoetan bazuden olako botxategiak, gero desagertu egin ziren, eta gero zenbait elkarte errekuperatu egin dute. Eta hor daude hori Amaian, Natazion, Txantrea, eta gero Berrezar eta Irurzunen. Bai. Arratsaldetan zerbait egiteko eta gustokoa dudalako. Jartzigarria delako. Asko gustatzen zaigu botxak! Agur! Bota. Mira, bota. Kaixo. Hau gaizea da, nirati da, hau ibile. Gu, etorri gara botxetan jolastera, zeren apuntatu ginen lehenengo aldiz txikiak ginenean eta asko gustatzen zitzaigun. Beti jolazten dugun taldea gara, txikitatik gure irukotea osatu genuen eta horren arte beti berdin jarraitu dugu. Eta botxak asko gustatzen zaizkigu eta beste beste jendeari esaten diogu aitortzeko jokatzera beste txapelketa baldin badago edo da. Ongi, bale. Erantzun behar duzu? No.